artistak falta dira, baina, bueno, pare bat hitz esango dizkizuet behar etorri bitartian. Bueno, arratsaldean eta ongietorriak Bilbo Sarrat Foru dira. Eskul programan ikusten duzuen ez, jarraitzen dugu lehenengo hiru hilabetekoaren bidetik. Han poesia eta poemak, hemen poemak eta kantak, gauza bera. Hau da, poeta bat, abeslari batekin, eta bien arteko konplizitate hortatik sortzen den giro hori disfrutatzea. Esan bezala, segitzen dugu lehenengo iloia betekoaren aritik, eta gainera gustora gabiltza honekin, eta aurrerantzean ere hemendik joko dugu. Ikusten duzuen ez, gau sortzi, datorren ostegunean, itxaro borda eta Bilbor Bertzaitz. Hirugarren iloilekoan, ez dugu hau egingo, zerbarak izue, iaz hasi ginela egiten klasikoen irakurketa etengabea. Eta klasikoen irakurketaren inguruan ekitaldi batzuk antolatzen ditugu. Eta ekitaldi horiek ez dira izaten estilo honetako. Baina dana dala, uda pasata gero, asmoa dutugu berriro ere hemendik segitzen. Gaurko ekitaldiari buruz, bakarrik pare bat oaz. Batetik, eskerrak eman nahi dizkiet bereziki, Firmeni eta Mikeli, hemen jotzeko eta hemen hitz egiteko agertu duten gogoagatik, eta batez ere, hau ez da kontzertu sala bat, eta orduan ona egokitzeko egin duten esfortzu bereziagatik, zera mikrofonori gabe kantatuko dute eta hitz egingo dute, konpontzen gera ahal dugun bezala, ez nahi genuken bezala, eta bueno, horregatik eskerrik asko. Eta gero baita ere, ba, aurreko ekitaldietan batzuk komentatu zidaten, ba, hobe izango zela abesti bakoitzaren ondoren txalorik eskotzea, ba, holan Kirmenen hitzak eta Mikelen abestiak badana kontinuun bat izateko. Hori da gana, hasieradila poesia festa. Bueno, eskerrek asko Peru, eskerrek asko Bilbo Sarra Euskaltegikoak, Euskaltzaindia eta batez ere zuei, ez? Hona etortzearen. Nahi gozu egin txalo. Berri zaigu, gure emanaldia ez da gauza trinko bat, ez da hasi eta buka egingo dugun gauza bat. Baizik eta azten joango den gauza bat, orduan tira. Ibilbideari errepaso bat egingo diogu, ba, elkarrekin egin ditugun kantak, nola egin ditugun, Mikelek musikatu dituen poemak, eta bueno, ez gure harremana ba, nolako izan den, pixka bat, horrela egin dugu, oso modu naturalean. Bueno, Mikel, gogoratzen zara... gure lehenengo aldiaz. Gitarra daukat, gitarra hautsez beteta daukat, etxean obratan aholako, ez jotzen ez duadako. Eta uro. Bueno, uste dut, atzo atletike jogatu zuen. Bai, bai, goratzen az. Hori, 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 hori. Konta, konta. Zagutu ginen lehuzu baten etxean Gasteizen, atletiken UEFA-ko partidu bat ikusten, ezta? Sasoi hartan, bai. Sasoi hartan. Eta hor bat, telebista aurrean, zeinek esango eban, ez da? Telebista aurrean, eta atekoaz, eta atekoaz aurrean, eta hortz ezagutu eta gaur arte. Eta, bueno, alako batean etorzen Mikel, kanta batekin, bueno, ia zan, eraman ninduen bere kotxera, deitu zen, haitxi itxetik, eta kotxera eraman ninduen, eta jarri zean melodia bat.
Eta nik egin behar nuen melodia horren gainean ba, itzak jarri, ezta? Eta gania esan zidan, zuk itzak jarri, baino estribilioan nik jarriko ez. Ja, estribilioa eginda zeporren. Nola, bai, azken bukaerako zati hori, ez? Egin da zetorren. Eta egin behar nuen, bueno, ba, bete, ez? Eta, hau xe atera zen, gure lehenengo kanta, urrun izan. Urrun izan. Ez tale, aspaldi jo gabeko kantu bat, eta... Ezka, griposo nago, eta... Ez zinean ikusten manau zure, ba, hoizera. Leok ez ikaratu hor ainendi eta holako aditza arraroa daude aineza, pentsa ainendi berriz ere zure izpilu.